Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du. Arratsaldeon guztioi, ongi etorriak Xaloa telebistare, egunez egun Iruin herriko hotsak eta zaratak saioan gaituzue, gaur urriak 3 dugu, asteartea, arratsaldeon zuri ere, Ainhoa. Arratsaldeon, Larraitz. Zer moduz hasi da gaurko eguna? Bueno, berri askorekin ez, betikoa alde batetik, betikoa egun hauetakoa ez, Katalunia. Hori da, Katalunia egia esan protagonista nagusi dugu, ez da, egun hauetan gainera gaur nazio mailako greba orokor bat deitu dute eta ustut leku asko itxita daudela, zerbitzu asko gutxieneko zerbitzu eskaintzen ari direla eta egia esan hortik iristen diren irudiak ikusgarriak dira, ez? Bai, ere Euskal Herrian, 12etan lan-etena egiteko deialdia egon da, ez? Hori da, sindikatuek deialdi hori egin dute eta gero ere arratsaldean ustut hainbat mobilizazio izanen direla hiriburuetan batez ere eta gaueko 10etan uste dut ere burrunba egiteko deialdia berriz ere badagoela. Bestalde, Estatu Batuetan ez da nahiko sarraski handia gertatu zen atzo Las Vegasen, ez da? Bai, esaten dute izan ere hori beraien historiako handiena dela, 58 hildako, ez? Bai, frankotiratzaile bat hotel bateko 32. solairuan antxe bere arsenal guztiarekin jarri zen, eta antza denez, tiroka hasi zen kontzertu bat ikusten ari ziren pertsona guzti horien kontra, eta gero bere buruaz beste egin zuen, ez da? Ea albiste hobeak ematen ditugun, ez? Denaen, gaur oso egun polita izan dugu egun sentian Iruin herrian eguzkia, eta belainoa izan dugu, eta oso egun polita, orain eguerdian oso polita gelditzen ari da eguna. Beraz, has gaitezen, ez da? Egunero bezala efemerideekin. Has gaitezen gaurko efemerideekin. Gaur bezalako egun batean 1975 urtean Fidel Castrok Che Guevarak idatzitako eskutitz bat irakurri zuen publikoki. Non iraultzaileak Kuba uzten zuela adierazten zuen herrialde horrekiko zuen maitasuna ere erakustearekin batera. Bestalde, 2009 urtean, Indiako ozeanoan, alakrana deituriko atunontzia bahitua izan zen. Somaliako pirata talde batek egin zuen eta 47 egunetan gatibu izan zituen. Azter ditzagun gaurko lerroburu nagusiak Aitziberren eskutik. Arratsaldeon Ainhoa, arratsaldeon Larraitz, hauxe dira gaurko egunak utzizkigun lerroburuak. Eta egunari begira jarriko gara, Kataluniako egoera politikoak badu zer egana gaur ere, Euskal Herrian hainbat protesta ekintza deitu dituzte gaurko Katalunian izandako errepresioa gaitzesteko. Iruñan udaletxe plazan egin dute elkarretaratzea eguerdian eta arratsaldeko 7etarako deitu dute manifestazioa. Eta Kataluniako gertakarien aurrean Foru Parlamentuko eledunen batzordean lau adierazpen instituzional eztabaidatu dira. Laukoak irmo gaitzetsi du Espainiako gobernuak bultzatutako polizia indarkeria. Eta honen inguruan iritzi kontrajarriak izan dira asteleheneko bileran. Motivazio politikako giza eskubideen urraketak ikertzeko laguntza deialdi ireki du bake elkarbizitza eta giza eskubideetako zuzendaritza nagusia. Unibertsitatei eta ikerketa zentroei zuzendutakoa da laguntza hau bereziki. Eta Luzaiden agertutako gorpu bat ikertzen ari da foruzegoa. Gorpuak ez dudakeria zantzurik, baina autopsia egitea falta dela jakinarazi dute. Eta Nafarroako Unibertsitate Publikoak hasi du bere 30. urteurrena ospatzeko ekitaldia. Eta albistekin bukatzeko, Iruña jai giroan marrazteko eguna bilakatuko da urriaren 28.
Eskerrik asko Aitziberriturri eguneko lerroburu nagusien berri emateagatik orain egunkaritako azalekin aurrera eginen dugu, lehenik eta behin Diario de Navarra egunkaria. Hauxe dio gaurkoan lerroburu nagusiak Diario de Navarra egunkarian, Sánchezek Rajoy Puigdemontekin elkarrizketa eskatu dio eta Riberak 155. Artikulua aplikatzea. Europako Batasunak Espainiako gobernua babesten du, baina bortizkeria zentsuratu du. Bestalde, Puigdemontek nazioarteko bitartekaritza eskatu du eta ez du independentzia baztertzen. Bestalde, gaurko irudiko argazki nagusia Estatu Batuetatik etortzen zaigu, 58 hildako Las Vegaseko sarraskian kontzertu bateko ikuslei tiro egin zien, jubilatu batek hotel bateko 32. solairutik. Bukatzeko kirol kontuak osasunak hauteskundeak eginen ditu. Aurrera egin dezagun Diario de Noticias egunkariarekin. Hauxe dio lerroburu nagusiak, nazioarteak geroz eta presio gehiago eragin du Rajoyengan elkarrizketa hasteko eta errepresioa eteteko. Europako Batasunak indarraren erabilera kritikatu du, Nazio Batuen erakundeak berriz poliziaren bortizkeria ikertzea eskatu du. Katalunian gaur nazio greba egiten ari da egun osoan zehar eta honekin batera Nafarroako parlamentuak Rajoyen dimisioa eskatu du. Bestalde gaurko argazkiko protagonista nagusiek Nafarroako Unibertsitate Publikoko kideak ditugu, izan ere 30. urteurrena dute, NUPekiko konpromezu instituzionala onartu egin dute eta argazkian Kondestable jauregian erakusketaren irekiera ikusi dezakegu instituzioetako ordezkariekin. Bukatzeko osasunako 8 zuzendari hoien kartzela zigorra eskatzen diete. Eta Katalunia protagonista nagusi gaurko gara egunkariko azalean. Kataluniako gobernuak alde bakarreko independentziaren keinua egin du eta nazioarteko bitartekaritza eskatu du. Halaxe dio lerroburuak, Rajoyek independentzia adierazpena ekiditeko formula bila dabil, eta Euskal Herrian sindikatuen gehiengoak mobilizazioak eskatu ditu. Gainera, aipatzen dute beste albiste txikiago batean, Espainiaren bortizkeria aipagai Nazio Batuen erakundeek zein Bruselak. Bukatzeko, Las Vegaseko sarraskiaren berri ematen dute gara egunkarian, Las Vegaseko kontzertu batean, frankotiratzaile batek 58 pertsona hil ditu. Aurrera egin dezagun berri egunkariarekin. Hauxe dio lerroburuak, poliziaren bortizkeriari Katalunia geldituz erantzuteko prest daude. Igandeko gehiegikeriak salatzeko lana eten edota grebara joko dute gaur. 2,86 milioi herritarrek lortu dute boto ematea, baiezkoak irabazi du 80%. Bihar erabakiko dute noiz egin independentzia aldarrikapenaren eztabaida. Bukatzeko Nafarroako kontuak, izan ere Nafarroan parlamentuak urriaren 19 erabakiko du polizien legeari buruz. Ikus dezagun gaurko eta aste honetako agenda. Gaur Iruñako Gazteriaren etxean erakusketa Kreamundos izenburua dauka eta doako sarrera dauka. Gaur ere Burlatuako kulturetxean arratsaldeko 5:00 doakoa den beste erakusketa ikusteko aukera egonen da. Izenburua hegoaldetik Senegal Manu Braboren begirada. Gaur ere ostiralera arte Uarte Arte Garaikiderako zentroan festibala egonen da. Aftercage musika jaialdia arratsaldeko 6:00 izango da eta ostiralean 7:30. Bihar Burlatako kulturetxean udazken solidarioa ekitaldia egongo da. Arratsaldeko 7:30 izango da eta doako sarrera dauka. Ostiralean arratsaldeko 8:00 Atarrabiako kulturetxean antzeslana eskainiko da. La Guillet Cabaret Paranormal, sarrera 3 euro. Ostiralean arratsaldeko 8:00 Zizur Nagusiko kulturetxean dantza ikuskizuna ere egongo da. Arri horri ar.
sarrera 6 euro. Ostiralean gaueko 9:00 Gaiarre Antzokian Aurora Beltran kontzertua eskainiko du, sarrera 17 euro. Ostiralean igandera arte, goizeko 10:00 gaueko 10:00 arte, doakoa den ekitaldia eskainiko da Itaroa Merkataritza gunean, vinilo azoka. Ostiralean, arratsaldeko 8:30 Zentral Cafe Antzokian, Ajax eta Prok kontzertuan egongo dira, sarrera 10 euro. Ostiralean ere, gaueko 10:30 Burlatako Kulturetxean, bakarrizketak, Miguel Lago eta Juan Arokaren eskutik, sarrera 12 euro. Iruñerriko udalerrietako berriak ezagutzeko unea iritsi da Larraitzen eskutik. Urriak 3 dugu gaurkoan, asteartea ikus dezagun zenelako albisteak utzi dizkigun gaurko egunak Iruñean eta Iruñerrian. Iruña marraztu jai giroan marrazteko eguna bilakatuko da, 6 eta 12 urte bitarteko haur guztientzako zabalik egonen da kulturako, hizkuntza politikako, hezkuntzako eta kiroleko zinegotzi ordezkariak batzordean azaldu du urriaren 28an ospatuko den jardunaldia. Iruñeko udalak Nafarroako gobernuarekin hitzarmen bat sinatu du industria kulturala eta Nafar sormena bultzatuko dituen azoka bat aurrera eramateko. Bestalde, Iruñeko udalak adierazpen bat onartu du Espainiak errefuxiatuen harrerarekiko barkatu izandako jarreragatik. Eta bestelako kontuak ere baditugu Iruñean, Lecturas Naturales de la Colección Municipal erakusketa hautatu du Iruñeko gazte komisarioen taldeak, zitadelan jarriko dute urtarrila bitartean. Bestalde, Iruñeko udalean 6 adierazpen ezberdin eztabaidatu ziren urriaren bateko erreferendumean suertatutako gertaeren inguruan. Eta bestalde, Arrosaria, Lezkairu eta Santa Maria Larreal auzoetako foroa eginen da gaur, arratsaldeko 6:30 izanen da Arrosariako Zibiboxean. Aurrera egin dezagun asteartero bezala lehenik eta behin Berriobeitirekin. Kultura Agenda 2017 urria azaroa bitarteko argitaratu dute, xehetasun guztiak udal web orrialdean. Bestalde, Larunblai aurrek euskara praktikatzeko jarduera berria antolatu da, programa berri hau D ereduan ikasten duten 7-11 urte bitarteko aurrei zuzendua dago. Eta Berriobeitiko udalak parte hartze prozesu bat ireki du, Artika Berriko erdiko enparantzaren inguruan herritarren desirak eta nahiak ezagutzeko prozesua 2017 urteko irailetik abendura arte eginen da. Ikasturte berriari dagokionez, Berriogoitin eta Berriobeitin eskola autobusetarako 3 geltoki egokitu dira kontzeju horietan autobusen ibilbideak antolatzeko. Aurrera egin dezagun Berriozarrekin. Berriozarko haur eskolako garbiketa eta jantoki laguntzailea izateko kontratazio zerrenda osatzeko deialdia egin dute. Bestalde, ariketa eta jolasean bidez antzerkiaren munduan murgiltzeko aukera bikaina egonen da 12-16 urte bitarteko gaztei zuzendua. Astelehenetan izanen da arratsaldeko 5:30 7:00 urriaren 16tik 2018ko maiatzaren 28ra gaztegunean. Bestalde, 2017-18 udal ikastaren diru laguntza deialdiari dagokionez, eskabidea aurkezteko epea zabalik dago urriaren 11 arte Berriozarko udaletxean. Eta mintzakideen izen emateko epea zabalik daukazue, hartu eman eragin zatoz mintzakideekin nahikoa da astean ordubete libre izatea. Eta bukatzeko joan gaitezen Burlata aldera.
Burlatako kultura aniztasunari buruzko argazki lehiaketa antolatu da, urriaren 31 arte parte hartu daiteke. Bestalde, 6. elkartasunerako udazkena Burlatan izanen da lankidetzan aurrera, egitarau zabala osatu dute, xehetasun gehiago udal web orrialdean. Eta bestalde, Kataluniak bizi duen egoeraren inguruko akordioa egin dute Burlatako udalean.